Bueno, 11 urterekin hasi nintzen, Dunboa eguzkin, gero hor pasan nituen 3 urte hola, eta Irunartia sortu zen, eta bueno, Irunartiara jutea erabaki nuen. Hortik, bueno, Realean egon naiz entrenatzen, Irunartian nengon bitartean, baina, bueno, gero Oiartzunera jo nintzen 16 urterekin. Hor Oiartzunen urtebete egon nintzen eta gero ja Realarekin fitxatu nun. Eta bueno, ibilbidean zehar Euskal selekzioekin eta Espainiako selekzioekin egon naiz. Eta bueno, egia esan 11 urterekin hola hasi nintzala, berandu, dexente, gehienak aurretik haste dira, baina bueno, ni pozik nago eta bueno, oso pozik nago baita ere Realean eta lortu danarekin eta gehiago lortzeko gogoakin. Bueno, egia esan hasi nintzenean ez nuen espero Realera iristea, ez zen nire buruan sartzen, baina bueno, gero ibilbidea ikusita, bueno, gauzak etortzen dira, lortze dituzu eta ikuste duzu agian lortu dezakezula. Eta bueno, hori horrela iritsi zen, derrepente, eta bueno, egia esan oso pozik, eta bueno, hasi nintzen, justo bigarren batxillerrea pasa nintzenean, Realarekin fitxatu nun, eta bueno, egia esan urte gogorra izan zen, baina bueno, asko ikasi nun, eta hortik aurrera dena oso ondo junda. Bai, egia esan etxean nengon lagun batekin eta Garbinek deitu zian eta esan zian hori Realak fitxatu nahi ziala eta ni ez nuen espero, udarako egun bat zen eta bueno, pozik jarri nintzen eta bueno, pentsatzeko denbora izan nun eta nola ezin izan nuen ez esan. Bueno, aurre denboraldiak beti gogorrak dira. Baina, bueno, egia esan entrenamendu asko izan ditugu, baina entrenamendu asko eta onak izan dira, hori dela garrantzitsuena, eta bueno, gogoakin ja liga hasteko, aurre denboraldia luzea egiten da beti, baina, bueno, esan duan bezala, aurre denboraldi ona izan da, amistosotan ere emaitza onak izan ditugu, eta liga ere ondo hasi egu, hasi que hortik, hori oso pozik. Bai, egia esan 7 puntu hauek konfiantza hartzeko oso onak diala. Atzo puntua garrantzitsua izan zen, sufritu genuen, baina azkenean puntua ekartzea lortu genuen. Eta, bueno, esan duan bezala, aurreko 6 puntuak oso onak konfiantza hartzeko, talde gaztea gea, baina, bueno, erakutsi egun bezala 3 partidu hauetan gauza onak egiteko gai gea, eta ni konfiantza osoarekin nago. Bueno, nire ustez funtsezkoa da intentsitatea, azkenean partiduetara intentsitatearekin atera behar gehala, eta bueno, 3 partidu hauetan ikusi da intentsitatearekin atera gehala, eta nik uste hori dela gure gakoa, eta hori intentsitatearekin asko lortu dezakegula uste dut. Gero jokoa ateratzen da, hori entrenatzen dugu asko, baina nik uste intentsitate hori partidu guztietan izan behar dugula. Bueno, beti bezala hor daude goikoak, Barça, Atletico de Madrid, Atletik, beti goian dauden taldeak, baina bueno, egia esan emakumezkoen futbola gero eta aurrera godoa, urtero hazten da eta nik uste hori oso nadala guretzat eta denentzat eta bueno, nik uste ez dagoela partidu errazik eta esan duan bezala intentsitatearekin atera bargea partidu guztietara. Bueno, helburua da beti aldugun neurrian gorago gehatzea. Eta, bueno, esan duan bezala, naiz eta talde gaztea izan aukerak ditugula hor goian egoteko eta gauza politak lortzeko. Orain entrenatzen nahi geha 4-5 egun astean, gehi partidua, eta, bueno, azkenean asteartea, astelenetan libre izaten dugu, arratsaldetan, eta gero asteazken eta egun horiek hurrengo partidua prestatzen dugu,
eta bueno, ba, beste taldeari nola egin dezakegun aurre, ba, entrenatze dugu. Bueno, egia esan zaila da ba, momentu batekin geratzea, baino bueno, ba, niretzat Realarekin ba, momentu guztiak dira politak, ba, partidu guztiak zehozeak ate berezia, eta gero baita ere ba, Espainiako selekzioekin jolastu nuen europeoa ere oso berezia izan zen. Bueno, bi jolastu ditut eta bietan finalera iritsi ginen, baino bi finala galdu genituen, baino niretzat oso esperientzia ba, politak izan dira horiek. Bueno, hori argi dago, ez? Nik uste oraindik ba, bide luzea dagoela egiteko, baino lehen esan duan bezala ba, emakumezkoen futbolak salto handia egin du. Ni 6 urte daramazkit Errealean eta hasi nintzanetik orain arte ba, salto handia egon da, eta nik uste hori dela garrantzitsuena, poliki-poliki pausuak ematea eta poliki-poliki ba, bide luzea hau ba, hobetzea eta goruntz jutea. Baina egia esan oraindik hori, asko egin behar dela eta oraindik gizonezkoen kirola dela ikusten da, baina bueno, gu aurrera jarraituko dugu eta lan egingo dugu ba, hobetzeko. Bueno, nik uste azkenean emakumezkoen futbola eta mutilen futbola ez dela berdina, azkenean ba, gu igual teknikoagoak gea eta beraiek dira ba, fisikoki gogorragoak, hori argi dago. Baina bueno, nik uste jendea etortzen denean engantzatzen dela, jende berri asko etortzen da gure partiduak ikustea eta ateatzeia pozik, esatute engantzatzen dula, eta nik uste hori ere garrantzitsua dela, jendea etorri behar dela ikustea, eta ikusi behar dutela ba, guk ere badakigula futbolean jolasten. Bueno, egia esan ez dut etorkizunera begiratzen, orain hemen nago, ondo nago, pozik nago, baina egia esan uste gaztea naizela, oraindik ba, ibilbide osoa geratzen zaidala ba, futbolarekin disfrutatzeko, eta bueno, hori, orain hemen nago, ondo nago, etxean nago eta oso pozik nago.